Eskerrik asko, torrezatzen hori, eskerrik asko eskubide sozialen kartari ere bai, ba, gonbidapen hau egiteratik eta engaiko pisuari buruzko jakintza gure sorbaldean egon daitekeela guzti izateratik. Bai, bueno, kontatuko gara, azaldu ala bai konpresua dela, detik, bueno, eskerrik asko, agurren bat dago. Bai, eskerrik asko, gomendatu ikusten hori, gure normalean nahiago izaten dugu hori egon, gurean galderak egiten da, eta galdera erantzutea. Baina, bueno, gaur, galdera batzuk prestatu ditugu, eta zaitu gara, aldugun neurean, galdera bidea erantzuna ematen. Pero ere, nahiago aukera egin dagoen, galdera zuen egiteko, eta zaitu gara, nik eta hori egin, aldugun neurean erantzuten. Hori da, bueno, azteko, pixkatele, bertxokariak izagitu gara enpresatzen, gidoia findu dugu duen bezala. TTIP, zakitak izuen, ingles asko sigla batzuk dira, Transatlantic Trade and Investment Partnership, alegia, merkataritza eta inbertsioetarako akordio transatlantikoa zul daitekena, ez da? TTIP edo TIP. Eta batetik hori ere bada, merkataritza akordio bat, eta saldu izan da, gaur egun merkataritzari oztopoak ipintzen dizkioten trabak edo darriz esan da oztopoak kentzeko, harintzeko akordio bat delako, ez? Eta horren da, ikko, mesu ba, ekonomia aktibatzen da, lanpostuak sortzen dira, eta zifra batzuk ere bota izan dira, gero gezurtatu ere izan dira, bazak izan bat garen urterako, honi esker hainbat lanpostu sortiko dira Europan, hainbat galduko direla ere, esan da. Ez da, errenta per capita investigoko da, barne produktu gordina hainbeste egiteko da. Bildu ala bat zuten da. Eta aurkariek ere, ohartara ez izan dute, eta gainera aurkariei eskerdeak izan dugu hau egiten ari zela, beste laneko oharkabean pasara zirena izan dutelako, merkataritza eta inbertsioak egiteko marko bat esartzeaz gain, eta ikusiko dugunez, testu inguru zabal baten ematen dabeiz, munduan olako hiru mila inguru itun daude, ba, pixka bat areago ere badoa, ez? Kasi legislazio egiteko, beste modu, ba, legislazioa privatizatzeaz ere hitz egiten dute, ez da? Batzuk, ez da? Esan nahi dut, harremanak, bai, harremanak edo araudiak, legediak, behar egiteko iaia marko oso bat da, ez? Merkataritza gutxa, merkataritza askeko akordioak esaten zegoen guntzo baten barruan dago, ez dakit entzuko zenuten ere egun TTP izeneko bat onartu dela, horren berretxik gara, baina onartu dute, gauza bera, baina Pasifiko egoaren inguruan, eta oso modu, zirri borratuan esan da, horrek ekar dezake, hainbat zerbitzu privatizatzea, eta kontsumitzaileen, eta ingurumenaren eta beste zabatzuen babesa, batez ere Europan, ekartzen duten hainbat araudi ahultzea, ez da? Ez da, Europa batzordeak esetzen esan du, hori oso modu orokorrean, eta joan ima goi dutitza zerbait osatzeko batzeko. Bai, labur bildu zaitu txutzen dut, ben, dikio? Labur bildu beharko... Beste da bala, Hori gertatu zenean, bere, pentsatzen zenuten hogeita mal urte gero agon nolago ginen Europa nolako ere ginen izan zuen gure bizitza. Asegura aski, esan izan banute hor duan, ez gero kezin iztu. Eta adibide txiki bat batzeko, bat nekazaritzen gertatu behar. Nolako hazen gure nekazaritzen bera hogeita mal urte, nolako den bat. Ba, nolako agurde batek, ate bat zabaltzen. Oso zaila da esatea gaur egun, non igarriko dugun. Eta non igarriko dugun, epela gure. Baina luzera begira, Europako batasunean sartu ginean bezain besteko garantzia izan da. Eraldaketa,
eskoa. Eta egite, hori ikusikoa, baina ate hori, eta ireki nahi dut. Ezken finean, zeiten ergarna da, datatut da Atlantiko bat ikusa. Atlantikoaren bi aldeetan gaudenak, merkatu bat zuen da. Sortziru milioi kontsumitzareko merkatu. Enpresentzat, berezik, multinazionaren txat, tarta, nolokoa. Urretuko duzuen, eta... bi bloke aberatzen ari dira munduan, eta hau, nik uste, kokatu behar dela pixka bat, honek lotura zuzena da, du lehen asko entzuten genuen hitz batekin, eta dutako bazareten, desagertu egin dena toki guztetatik, hitz dira globalizazioa. Gara batean denak zuen zer ikusia globalizazioarekin, eta gero, gaur egun balde bimila mozten, eta apenas entzuten dugu horri buruz. Nahiko hitz itxusia bilutu da gauzak atatzenakoan, zek jende askoren gan sortzen du horrelako ja, hartakotasun puntu bat ez, globalizazio horrek ikarri ditulako, hau eskubide galera bat, hemen, nahi gabe, pregoari dutakoa batzatzeko, baina mundu osoan, eta zer esan ikez, ba, garatzeko bidean, hori, hori handi. Berez, merkataritza libreko akordio hori bilatzen dutena da, herri aldean arteko trube komertzialak normalizatzea edo hobetzea. Hau berez ez datzan, ekonomian fokatuta dago, merkataritzak, bon, ba, bi aldeen onurak ekarri handituela, baina noski hori, baldintzen araberako izan. Sortu den arkitektura merkataritza akordioekin, ba, askotan ez dio horri erantzuten, ez dio herritarren beharra erantzuten, bez dira, bueno, enpresei gehiago begiratzen dira. Europa bera horrela ere egitea dago, Europan oso erraza bat pasatzea, produktu batzuk mugatik, baina pertsona pasatzea ez da egin erraza. Europako ere egintza horrela egin da, hau honen beste adibide bat da. Merkataritza librearen historia mugarria da, mila betzun, eta eta malagoan dutako akordio bat, Uruguayko akordioa eta horrek sortu zuen munduko merkataritza erakundea. OMC delakoa, normal entzungo zentuen ezin dati. Eta hori eta malagotik aurrera saiatu dira akordio hori are handiagoa egiten. Eta porrote egin dute besteak beste antiglobalizazioaren mugimendua sortu zen. Sortu zen Seattleen, hori eta malagotik amantaren amaieran, eta horrek jendearen zizuen saiakera hori. Ikusi zutenean akordio global bat egitea ezin eskoa zela, ezin eskoa delako, horrein, modan jarri dena, edo, saiakera da, zonaldeka akordioak bilatzea. Eta akordioak bihurtzea akordio globalaren ondean. Eta hemen bi, batez ere bi dira eta biak estatu batuetatik, eta dira, estatu batua dira protagonista. Bat da, TTIP delakoa, Europarekin ondutzen ari dena, eta bestea da, TPP delakoa, Japonekin eta beste amaren dialderekin negoziatu, eta aste honetan bertan, onartu itzaren batera, egitziko, dira santu dugu pizkoa gehiago, hor egun daitezke zara batzuk. Bien arteko harremana zein da, ba, nahiko erraza ikuspuntu geopolitiko batek, eta Txina isolatzea. Txina munduko aktore ekonomiko handiena bihurtzeko bidean da, sekulako indarra dauka, eta Estatu Batuek Europak ere beldurra dira. Orduan, horri mugak jartzen, eta bueno, arauak ere, estatu, batez ere Estatu Batuetatik jartzeko bokazioari erantzuten dira. Hori da, gutxi gora bera, zen markotan mugitzen garen. Ba, bueno, horrein igual gurean ez daiteke, pixkan negoziazio hauek nola hasten diren, edo zer nola, edo nola eramaten ari diren. Bai, ofitzekin duzu txarra, ez dakit nisa ziren, negoziazio hauek, bueno, aurrekariak, goza gutek aurrekariak dauzkate, eta aurrekariak aurrekariak dauzkate, eta joan egitezke, pues, igual, kapitalismoa sortu zen nulera, hau nola onaino iritsi garen esplikatzeko ez, baina, bueno, hamarkada honetan bertan, ba, lider politiko batzuek adierazi zuten ona izango zela, orduan TTIP izena ez zuen eukiko, baina horako zerbait zeratzen hasta eta jo esango dit, ez hasi ziren negoziatzen, 2012ko. 2012ko otsailean iragarri zuten, hori bira batean, eta negoziatzen ikuen ez ziren, 2012ko uztailean. Bai, hori. Bueno, arrezkero estik egite dute, iarte zerbean behin dolar ronda bat, bat Washingtonen bestea luzenak, ez den izan bat garen da dute laster, ez duzena dut gora, amaldo edo amagoz garrena. Ez dira negoziazio gote errezak, ez? Esan dut, bi aldeen arteko desakordioak, talkak daudela, bero agian batzuk deian bian bekin esplikatu ditzakegu. Eta helburua ere amaitzeko, ba, pixka bat atzeratu zioan izan da, ez? Eta horrentxe markatuta dagoena, ba, datorren urtea da, datorren urtean amaituko da, esatu batuetan, Obama presidentaren legegintzaldia, eta Obamak nahi duke onartu, presidentaren bitartean, baina bueno,
zaitasunak egon badaude eta zaila izan daiteke, ezta? Helburu horietara iristea. Eta hori, bueno, pixka bat, esan behar, bueno, Europa dauka, horrentxek mila, horako mila akordio egin da. Banakako herrian, kreatibu, zentako horrekin, ez da ginorekin. Ez, hau esango litzateke, honekin bilduko litzateke munduko barne produktu gobinaren horreko Europa. Edo, inguru dela uste dut, ez? Eta, Ibanek esan duenez, gurutako bat da, batez ere Txinaren bultzadaren gaitik, baina Brasil eta beste bat duen BRICS, eta bide horiek ere hor daude, ba, mende baldak beti denik eukiren nagusitasun ekonomikoa berreskuratzea. Badago kontu bat, dala estatu bat duentzako importantea guadela, eta hori uste dute Europan askok, TPP, ondan nion hartu dena TTIP, baina azken batean Txinaren eragin ere gu nagusia ozean hori da, pasifikoa da. Eta, TPP-ren onartu duten herrialdeen mapa pixat pintzan dugu bat egiten dio Txinari, ez? Horain oso nagusio eta inbio eta guia guan dago eta bueno, ba, hor, harrapatuta gelditzen da, ez? Eta baldintza batzuk esarri izango zaizkio Txinari hori indarrean sartzea. Horregatik Europa batzuk uste dute Estatu Batuen zako importantea hori izan denez eta dagoeneko baduenez TTIP-en ikusita, zaitasun batzuk daudela, ba, estuela behar bestera daude jartzen eta agian ez duela ere jarriko, ez da. Bueno, gauza hori nola nahiko sekretu da duena, ba, nengo gara jakiten, ez da. Azkotan entzuko zen duten negoziazioak nahiko sekretu bat, nena baten ari bidela, eta ez dakitik akurritu zuen, ba, bueno, oso harri buruzko detai bat, ez da, esatu baterako Europa legebiltzarrean, legebiltzarkideak eurak, ba, nahiko lukatuta daukate negoziazioen edukietara, bueno, esagutzen. Eta esagutu aldutena ere da Europako posizioa. Hala, Europak posizioa dokumentu batzuk eramaten ditu negoziazioetara, funtzionari talde bat ari da negoziazioari, Europan bizena, beste funtzionari talde bat ari da negoziazioari batuen ordezkaritzan. Eta Europako legebiltzarkideek Europak daramatzan posizioak esagutzen ditu, ezta? Baina oso gutxi dakigu gero bien arteko akordio negoziazioetatik txera ateratzen da, ezta? Hau esaten dut, importantea da, ze pixka bat, resistentzia eta mobilizazioak sortu ala Europako batzordean behartuta egon delako erantzun batzuk ematera posizio hori baretzeko duen baita. Esan izan dute, bueno, Espainiar bat da, mira, negoziazio taldeko burua, Ignacio García Bercero, haren berri gaur kasuen, eta behartuta egon da, esatera, ba, lehen asa egon zaitezte, ze Europako batzordean negoziazioetan ez ditu gainituko zenbait marra horre, ez da? Eta bezik ditzen dira daide behar zaskenikoak, frakina, hormonak esnean, kloroa hori askoetan, eta horako bat, ez da? Hori esatea dut eta hori, ekin dira. Ba, dauka gero esatea ere, dira, guztetxe horrekin joan gara, baina beste aldean beste parte, zaile bat ere badago, eta behartu gaituzte erdibide bat egiten. Sekretuaren ere horrekin argudiatu izan dute, sekretuaren ikatzearen hau. Oso publiko egitea kontu hauek, azkenean, beste aldean, maialen beste aldean, zurekin negoziatzen ari denari, aztarra gehiagi ematea izan daitekela beraz. Informazioaren aneurrian ematen dela, ez? Gizarte zibileko elkarte batzuek eskatu izan dituzte, dokumentazioa, eta, bon, ikusetan euskat, ba, kasu bat dutak bihaldu izan dizkiete, ikusten den gauza bakara, data, eta eskatzailearen izan dela. Eta, sensiblearen guztia ezagututa dago, eta dokumentu batzuetan dana dago. Ezagututa ez, gara berik esatu dute, bueno, nahiko garritasun ez da jokatzen ari direla. Horregatik, nahi baino gutxiago dakigu TTIP-az. Eta horregatik TTIP-az dagoen pertsepzioa ere oso negatiboa. Ze kaleratzen den gehiena, kontrakuek kaleratzen dute. Bueno, esatu da nago izan ere, aldeko nago gude bat izaten da. Ez dugu pedagogia egokiari, esatako dugu gutxa, ez da hain txara, ez da? Eta, bueno, igual zer ari dira negoziatzen esateko, ba, nintzen hau dira. Bai, nire, azaltzeko bizka sekretu da gara, esperientzia pertsonal bat, ez? Nire, entzun nuenean, akordioa negoziatzen ari zirela, jakina da, Europako herrialdeek, Europako batasuneko guetasuz herrialdeek, mandatu bat eman ziotela funtzionario talde honi, negoziatzen berain izenean egiteko. Hanea zin nintzen begiratzen, bilatzen,
bat teorian argitaratu behar ditu, bere erabaki guztia, bere aldizkari guztiaretan, eta bat. Eta nahiko sistema komplikatua da, baina ikusiko da bera, eta bera rea, edozen, aurkitzeko eta duen aurkitzen. Eta erotu nintzen, eta honetzen azte betu bidatzen, eta horretu duen, bilakatza zera, baina ezen bilakatzen. Mandatu hori sekretua da. Erritarok esen dugu jakitze, mandatu eman dioten funtzionario eta alde horrego, no? Ez dakiko, zer negozatzen ari diren, guri zenean. Argudioa da, eta nahiko nahi patu du, ba, bueno, Europako batasunak esaten du, poker partida batean, eta poker partida batean, ezin diozula aurkaria esan, sekartara dituzu. Bueno, ba, pokerrean ez dakit dira basiko duten edo ez, baina nire izenean ez dakidan zer negozatzen ari ditzea, nahiko zarantza dutzen dizkit. Eta hor, sortzen zaio Europari, arazo handi bat, eta da, ezin diola jendeari azaldu, zerretik denola, akordio hau. Ezin dio, ez ditu adibideak ematen, ez? Pixka bat, lehenengo momentu horietan galdetzen ba, zen nuen zer ekarriko du, baina zer bilatzen ez, eta zer normalean, merkataritzako akordioen helburu nagusia beti izan da bat, eta da, ba, produktu bat, herrialde bat esartzeko, tarifa batzu daude, mugasari bat, aduana, eta horrelakoak, muristea dokentzea. Hoi egun txikia dira, Europaren eta Estatu Batuen artean. Gaur egun oso gauza gutxi geratzen dira zer gapetuta, baina horret. Eta hori egiteko ez da beharrezkoa horrelako akordioa. Baina, bueno, hasi ziren esaten, hemen bilatzen zena zera beste gauza. Eta zen, araudiak, bateratzea, eta, bueno, pixka bat, marko global bat sortzea, bialdea detan, pixka homogeneoagoa bihurtzeko da. Ez? Eta bat ez zuten adibidea zen, bueno, adibidez, eta gainera oso adibide hona da, Volkswagenekin gertatu dena gogorara ziko dizu, ez? Ba, Europan badaude arau batzuk autoek pasatu behar dituztenak, ebilgailuek, ba, ongolo bat bat izateko, segurtasuna dagoak, eta ingurumena dituztagoak, eta estatu batuetan beste batzuk dira, du esan dute. Bueno, ba, guazen, edo biak bateratzera, edo, bueno, batek egitituenak, eta besteok egitituenak, onartzera, ondo daudela, eta egitzu, ez? Baina gazortzen zen galdera zen, bueno, baina hori egiteko ez duzu horrelako akordio bat behar, eta are gutxiago sekretu behar negoziatu. Horrek izan nahi du, zer bai gehiago dagoela. Volkswagenek ikusi duguna ikusita, orain ikusi du jendea gainera gehiago arduratuko dela, ba, bueno, pako zain duela egiten diren Atlantikoaren bi aldeetan, ez? Eta adibidez, Europak ezin dio jendea nahi azaldu, ba, bueno, bi, beti irabiltzen dut, adibidez, ez, Alemania. Alemania adibidez ez dakit, TTIP-ek lana eman gudien, edo ez, enplegoa zazuko dut. Baina, bueno, iritsi zaio lehenengo albistea da, enpresek aukera izango dutela gobernuak auzitegi pribatu batzuetara eramateko. Eta ea, badakite zen badago horrelako kasu bat. Ez? Badago Suediako enpresa bat, badako zenekoa, eta eramandu Alemaniako gobernua auzitegi hauetara nuklearrak izteko erabakian batik, 1.700.000 € eskatzen dizki. Eta hauek, TTIP-a bertzen bada, areago ikusko ditu. Gero azaltuko dugu, pixkat inbertsoreen eta estatu lehantzeko gugida zertan den, baina bueno. Ideia bat esateko, ba, nola irik zen horako albisteak iristen ari zaizkion jendean. Eta mai horretan, lehuntan zuen maian, hasi lako asmoa zen, eta edo guzu, zer da ari dena gozatzen bat. Asmoa zen dena egotea. Eta dena esatu duenean da, gure egun erako bizitzarekin zer ikusi dut guztia. Ingurumena, zerbitzu publikoak, kontratazioak, bueno, sektore guztiak, industria, kimika, botika, nekazaritza, baina ez dut egortu, ez dago den. Gauza bat geratu da kanpo. Eta gauza bat geratu da kanpoa izan da ikusentzunezkoen sektorea. Gatu gozu egun. Ba, zeraetik. Ba, Frantzia tematu dela. Eta Frantzia tematu da, salbo espezi kultura da duelako, oso sektore potentea duelako, eta hori, babestu nahi duelako. Anekdota bat izan liteke, baina beste gauza interesgarri bat ikusten dira gainean eta da, TTIP-a pasatzeko 28 herrialdeen oniritzia behar du. Frantziak ez dut inoiz onartuko, ikusentzunezkoak gutzen dizkio TTIP bat, horregatik eratzen dut antua. Bakarrik beharrezkoa izango da, akordio horretan, dagoen edozer, herrialde jakin bat kalde egitea, herrialde hori ikustea, kalde egiten diola, akordioa deskarrilatzen. Eta oso importantea izango da, iristen badira akordio batera, eta gero herrialde ezberdinetara zabaldu behar. Frantziak erakusten du bide bat irekita edo irekita ere. Bat egiteko negozatzen ari dira dira buruz nik hemen, zerren datzu da bakat erakoriko bizu. Kimika, kosmetika, ingenieritza, medikuntza, pestizida, botika, informazio teknologia, jantzia, ibilgailua, garapen jasengarria, energia eta lehenaia,
aduanak, enpresatik eta artainak, inbertsore, hausitegi privatuak, leia eta zabetza intelektual. Eta jartzen intelektualaren barruan sartzen dira, adibidez, jatorri dituak. Zako ligarena, mundu urbi, edo, erre usaka, eta hori nekazaretza, kontuak ere, baina hori, bai hori. Bai, hori da. Dana, gauza bat esan dardena da, importantea, nahiko aterako, horretik ez dago, testu bat, zertzen dut dira. Baina oso litekena da, behar bezain lausoa izatea. Behar bezain lausoa izateak esan nahi du, orain salaketak, kontuak egiten zaizkiola, a posteriori, a futuro. Ezko, honekin frakina esartuko dut, ez frakina, ez frakina, marragoriak, ez? Marragoriak ez ditugu zapalduko. Negoziatzen gari dira, araudi lankidetza, eta regulazio lankidetza, edo, azteraniaz, azkotan ikusiko dut, kooperazio regulatoria, izena daukan, marko bat, ez? Eta marko horretan adostuko dira, etokizunean sortu daitezken, hauzi guztiak, ez? Gai, arlo guzti, horiei buruz, eta nor dakia zein hain guztiun eskoletan ere, hor sartu duten, sartzea lotiko duten, ze, noski, Frantzia ez usatu nahi, hori hori gudek, eta, hori hori esan da. Orduan, sortzen duzu hori esan lege gintza privatua izango dela, privatizazioen kultura joan nahiz. Hauzitegi privatu hauek, ISDS hauek, bueno, hori Europa proposatu du IST izaneko duzua, bera esan dugu. Ja ez da ISDS, ez egitea IST. Bixka bat, horna rabea, bohiren rabea. Hori aspaldi esantuta zegoen, ustuta esantutu zela intzutzen ere munduko mekataritza elkartaren kontestua, ez? Batez ere, estatu batzuetan, segurtasun juridiko gutxi dago lako. Dira, bueno, du, eta bar, eta... bueno, segurtasun juridiko bat emateko horren inbertutun izuten enpresei, eta... eta bar, ez da? Gero hasi ziren zabartzen, ustez oso justizia sistema onak, eta horretak dauzkagun munduan, eta bar, eta ez dut dara. Munduako boiko justiziarekin zakarak horretu du hori ez da, bueno. Hori izaten zaio justiziaren privatizazioa. Horrein, salatzen ari dena da, honekin datorrela, beste, hiru botereetako bigarrenaren privatizazioa. Botere lege bidea, ez? Legeak egiteko ere, azkenean, tipek, tetip jarriko dela, edo tetipek jarriko du funtzionaritate bat, estatuen, edo tokien tokiko administrazioen, buru jabetasunaren gainetik. Adibidez bat emateko, oraindik Gipuzkoan indarrean dagoen ikusiko da administrazioa, klausula soziala, ez dakit, ezagutzen duzuen, klausula sozialarek dio administrazioak, Gipuzkoako Diputazioak alegia, ez duela kontratatuko enpresa bat obra publikoak egiteko, baldin eta gutxieneko baldintza batzuk betearazten edo errespetatzen ez baditu, soldata minimoei dagokionez, konbenioak errespetatzeari dagokionez, eta abar eta abar. Konbeniorik eta horakorik ez daukan, ez dutotako enpresa bat etortzen bada, tetip akordioaren testu inguruan, ateak zabaldu direlako, merkataritza askeari, ba, ez dakit, Gipuzkoako ez dakit zeharik, obra batera, bere burua orkestu du, lehiaketara, eta klausula sozial hori, beraretzako oztopoa dela, egizten badu, baina daiteke, ISDS, bueno, hauzitegira salatzea. Ezo, honek, kalte bat egiten din dini, irabazi bat erabotziko lidan enia. Azkenan usutegiak ebatziko du, baina legea da azken lehen nengo ikutu duguna, ez da. Alegia, araudi lankidetza sartuko den teknikari, gurego, horrek, egin dezakena da, oztopatu, horako nubiak sortzea. Baita, horretak izitzen direnak, ez da. Eta, bueno, hori egingo duen kontseiluaren komposaketaz ere asko eztabaidatu bai datu da, eta momentuz bat dirudi, Europako Batzordeak, hor, aurki askotxo eman nahi zioela, transnazionalen, enpresa handien, lobby handien, ez da. Ezkenak, sektore ekonomikoa eta askoz gutxiago, gizarte zibilaren ordezkari. Ez da, beraz hori da, tetipen negoziatzen ari puntu beretako bat, ez? Araudi erantzidetza. Eta beste izango ditzateke, hauzitegi pribatuena, horren sarrera, ibarek. Bai, araudi erantzidetza gana, deia bat egiteko, hau da, goitik beherako erabatu. Nukatzen dugu akordio gainean, eta horrek erakiten dio, eskian dago guztien. Estatuetako gobernuak, erkidetakoak, eta Arabiako kontzejuari. Arabiako kontzejuak erabaki dezake, ingurumena babesteko, bere lurraldeetan ez duela nahi, enpresa, kutsara behiz edeketan enpresa. Akordioa da bintaren zertzen bada, ez lukeo horretarako eskubideik. Enpresa
audio hori esartzea, kante egiten dugu. Eta hori baino okerra badetu. Normalean enpresak, ez du eskatuko esartzea, eskatuko duena da, kante horrein bat. Eta pentsa ezakizue, ara bain, abidut hori nire esala, egin dozein, Euskal Herriko duzen udalete egitza, zeiz arentekeen, ba, Chevron bezalako multinazionala baten kante horrein zarraketa. Bueno, irentziko duke, herria eta erritar guztia, bere egin. Hau, deitzen zaio, inbertitzaile estatu sistema, ez? Eta neurri batean, badaude logika, ez? Nik inbertsio bat egiten dut herrialde batean, eta gaitut berbe batzuk, ba, bueno, ba, arbitrarioki, ez zer gara enpresak enduko, edo zer gara itziko, eta ba, ez? Baina hau bihurtu da, sortzen da, sortu zen, horrelako hitz honekin, ba, bihurtu da sekulako zulo bat, eta bihurtu da, adibidez, ingurumenari dutako legei atzeko atetik aurre egiteko bide bat. Hori Kanadan ikusi da, Kanadan frackingaren kontuarekin, eta batez ere areraz bituminoz esaten zaion petroleo mota bateko proiektua daude, horiek geldiarazteko, ba, bueno, ara batzuk hartu dira, eta enpresa arabaien aurka jolte, horrelako merkataritza dituretan oinarrituta. Eta bada oso adibide interesgarri bat, aste honetan hartu da TPP delako, ez? Eta akordio horretan ere horrelako auzitegi pribatuen sorrera aurre ikusten da. Baina, geratu da sektore bat auzitegi pribatu horiek epaitu ezingo dutena. Eta hori da, tabakoaren sektore. Australiak, Philip Morris, tabako gilea, marka ezagun askoren egilea, eraman zuen Australia auzitegi pribatu hauetara Hong Kongekin Australiak zeukan lankidetza ditu ilun batean oinarri oneak behar iratuta. Zaitu dizkio, milaka milioi, Australiak erabak izuelako, tabako paketeak ez dutela ekonestaterik izan. Badutela, txita eta Europan ikusten ditugunen mesuekin antzekoa, ez? Horren, Australia, sinatu balone, baino gen akordioa, fundan baile eta esan dutek. Nik horrelako gehiago ditutela. Nik osasunaren inguruko legea egitea, nik eskumena da, eta ez dut nahi, enpresa bat etortzea, eta akordio aldarik atuta, ba, bueno, jutea nire horretan, ez? Eta nire milaka milioi eskatzea, nire herritarren osasun bat atentzen dut bat. Bueno, ba, behitu nolako aldien, zesuz bat edo, non, ja akordioa, sinatu balone den, eskatu duen sektore bat osori ateratzen, ez? Eta, hau, beste batzuetara, edatu ditek. Europa esan egin du, hau, inbertitzaileen sistema hau eta espektu bat duena, honek oso salmenta txarra bat, politiko, edo no. Zun jendeari esan, inpresa bat jungo dela, inor izanatu ez dituen epaile bat zuen gana, horrela, sistema publikotik, tele publikotik, kanpo epaile bat zuen, eta egin erabaki dutela, zure lege batek balio duen edo ez, eta zukatutako erabaki soberano bat balio duen edo ez. Hau, herrialde guztietan, sekulako, zarapata sortu, Europako, parlamentuan ere bai. Hori du, Europak bere burua behartuta ikusi du alternatiba bat planteatzen. Alternatiba hau da, bitariko sistema bat. Zigunari, iraunkor bat ditzateke, amagozkideko zatuta, bost Europak izateko dituzke, bost ezatu batuen, eta bost beste herrialdeak. Hor, izaera, sasi publikoa eman nahi dio hori. Hau, hori egitea, movimentu egitea, hau sortzen mobilizazioa izortzen. Osa, Europa bere burua behar dut ikusi du, hau jendeak ez duen hartu horrelako. Sistema berriak egiten berri dago dituen? Printzipioz bai, baina, bueno, zarantza batzuk ere sortzen ditu. Interesgarria da, ze Atlantikoaren beste aldean, zato batu eta ja badao jendea esaten duena, hori egin dela akordioa onartu behar izatek. Movimentu bat dela jakin da, ez batu ez dutela onartu horrelako. Usetegi bat, Europari bi aukera baino ez ezkio beratzen. Bat ditzateke, ez du zuen ez nahi horrelako sistema bat indarren zantzea, pixka, erritarra lasaia gutxiko dituen sistema bat, ez dugu akorde bizitzen. Eta bestea da, lehen dezen duena, arantza kiroga bat egiten. Hau da, zure burua esan, bueno, bat nik bateratu dut, baina damutu ginez eta onartzen dut zegoen. Europa maian oso bezkik usoko ditzateke. Hori ere bihurtu da puña bat, pixka eta kondio hori aurre egin behar dituten entzat. Ba, bueno, behin apostu hori egin da, zatu hori egin dut denain, hor bihurtu. Bilakatu egiteke, ba, bueno, presio puntu bat, batez ere, herrialdeetako gobertu bide eta hori, zerren, ba, bueno, behiz badau gartzen, ere, atzera egin behar dugu, ez? Bai, horrekin lotuta, ekanean izan zen,
bueno, prozedura oso konplexua izaten dira, ez? Ikastek, antolatu zuten alako mugimendu politiko bat, ekainean, eta kontua esan, Europako lege biltzarrak, nolabait, oniritzia eman barzio, TTIP-i buruz negoziatzen jarraitzeari, ez? Zenifikazio alako bat egin zuten, egin zuten esan, dokumentu bat sortu, zer esan ez, Europako batzordeari esan ez, bueno, honetaz negoziatu behar da, hori egin da zegoen, baina, bueno, zenifikatu zuten berriro ez, baina, Europako lege biltzarrean, Europako lege biltzarra dago, ez da, zen bat kide dira, eta batzorde pilo bat. Eta duan, erengo batzordez batzorde egin zuten hori buruzko bosketak, ez da baiak. Aragon, amairu batzorde bat dira, amabik esan zuten TTIP bai, baina ISDS egin zuten TTIP ez. Olakorik ez, hori. Mobilizazioari izan zaio, eta mobilizazioak nun baitera egin zuen talde, horibiltzak dokumentalde handietako baten barruan, desadostasunak eta zalantzak sortzen. Beste baiarako guztiek oso garbi daukate, eta ono solitzean. Ezkerreko talde guztiek eta berdeek eta eskuin muturrak, eskuin muturrak, europeista, kasu bat ikasi dutena, hori tetipen kontra da, ez da? Talde popularra, diputatu behien daukana, hori galde dago. Eta gero talde sozialista, bigarren adana, hor sortu dira barruko bizkarrak, ez? Eskotan lotuta daude, basen guazaren, alde dago, kontra dago, zaten batuko Europan, askotan batasun handiago egiten dela estatu bereko kien artean, politikoki, ideologikoki, sokabaneko diren artean, baina hori ere konplexua. Bueno, horren ondorioz, amaitu bat zoretik amabik, esan zuten, ba, gu eseiku ISDS hau gustatzen, esan zuten bi hau gustatzen, eta detipa bai, baina hau berregin beharko. Bueno, iritsi izan bosketa egiteko eguna, eta ez dakit zekloen zula egin atera zuen erreglamentutik presidenteak, bosketa atzeratzeko. Ikusten zuelako, legebiltzarrak zuelako. Bai esan, segitu negoziatzen, gure izenean esan. Eta atzeratu zuen, ez dakit pare bat beste, edo horrela. Argudietu zuten asan, erregalamentu horren bitartez, kontsentsu falta. Kontsentsu falta honek eragin du berreun emendakin egotea. Eta emendakin gilegi denez ezin dago debatitu, eta laudiak egin aukera ematen dit, bueno, kristo nahi zuten, eta azkenean lortu zuten negoziatzea. Lortu zuten, sozialistek, baietz esatea, baina horren ordaina izan da, Ibanek esan duen, auzitegi horren bertsio berria aurkeztu behar izatea. Cecilia Malmström da merkataritza komisarioa, hau da, pixkat buru dena, kontu honetan, Europa batzordearen kontezkari dena kontu hauetan, eta horrek aurkeztu behar izan du bertsio deskafeinatu, estatu bat duetako sektore asko, konartuko ez dutena, baina hemen aurka daude nintzako deskafeinatu hori nahikoa izan ez dena, eta horrek, nengoen asko zoi hau dakien baten artikulua, eta Eman esaten du, puntu gutxi batuten esaten du, zergaitik erreformak, erreforma eta erreforma batzuk baneko esanguratxuak diren arren, zergaitik ositegi eredu bien arteko diferentzia sustantzialik ez da horren, ez da. Eta, bueno, bat da, ositegi hauetan, enpresek ez jarritzak eta ez dut kontrako salaketan. Baina kontra da ez, nolabide bakarreko dira. Da, enpresa batek ez dut bat salatzen. Baina, estatu batek ezin duzu batu enpresa da. Bueno, eta zuk ere ezin duzu. Eta zuk ere ez. Edo Mapuche herriak ezin duzu batu Repsol, ez da? Repsolek salatu du. Repsolek salatu du Argentina. Repsolen zera batazka famoso gula izan zenean. Lau ausitegi bat. Madrid ausitegi baten, horako baten, Argentinako ohiko justizian, eta bat. Mapuche herriak, Repsolen aldetik, Argentinako horren laguntzaz, por cierto, sekulako tizkatzak jasan izan dituena, aukera eukidu zorakete egiteko, Buenos Aireseko auzitegi normal batean. Hori, eredu biekin, berdin izan dela, ez da? Eta, oso hau esan konta dela, ustez, nazioarteko zuzenbidean, balore gorena, maila gorena, giza eskubideak daukate. Eta, beraz, giza eskubideak egin bat horiateke, edo zein akordio, merkataritza, inbertsio akordioaren gainetik. Baina, Europako batzuak egin duen proposamenean hori ez da jasotzen. Europako proposamena interpretatzen den bezala, goren-goren-gorena izango litzateke terminoa latinezko termina, lex mercatoria, ez da? Alegia, merkatuari babes berme juridikoa ematea. Eta ez dago egongo giza eskubiderik horren gainetik egongo da nik. Hori lehen adazan, horren gobertsioan ere ala, ez da? Kontexo dago, baina hori da, muina, horren lehen aurka zegoena, horrein dik ere aurka egoteko, eta, bitxia da ez,
hori ere ala ere gehiegi da estatu batuetako sektore batzuentzat. Bueno, honek demostratzen duena demostratzen duena behintzat da mobilizazioarekin ba aldarazi daitezkeela posizio batzuk. Bueno, hori eta osak ezagutarazterekin, zen. Hasiera ez dugu da, bueno, oso gutxi jakiten da, ez? Jakin egozagoi buruz eta inkesta batean osatzen dela jabetze batzuk, Espainiako estatuan, oso portzentaje bajuak sekien izan TTIP, edo TTIP izaniko zerbait existitzen zen nik ere, baina sekitenen artean gehiengo oso handi bat kontrasegoen. Edo iruditzen zitzaiola gauza hormona esela, ez? Eta gehien gehienak, ba. Gauza txarra zera horrek esplikatzen duzu erratik egon da, mantendu nahi zatutzen daiko izkutuan, eta orain, azaleratea behizat diren esplikazioak ematea, ba nahiko, bueno, ekilibrismo batzuk egiten, ez da, marra horri egitez dugu zapalduko hori, bueno, oso modu inteligentean, egia esan da, esplikatu dute. Baina, bueno, bere nintza nonbait, nolabait enpeiatu bat izan dute, politikoki, nik uste dut, ba, beti karta hori gordeta, ez. Azkenean, argudiatu izan dutela, beste bat dukidu gorean, ez da. Zatu dut dukidu gorean, eta algun posizioa gokinua gara, baina, bueno, lantzatik, ez, egitea, ez baina, azkenean negoziazio poker partida horretaz, baina dut esan dut ere, amore ematera. Bueno, hauek aldez abertik eman dute amore, ISC, zidula dituen tribunal ausitegi bertxio hau aurkeztuta, eta ia esan da, hau nola joango da, hau nahiko gozagarri da, hori da, bare guneko zera bat izan da, eta horrein dik ez dakigunez, ez dakit, izan ere gu da ostean negoziazio lundarik izan den edo, zori, ez da izan, ez da. Ez da izan, ez da nire izan negoziazio lundarik ez dakigu, zer ustatuko den enekin, estatu batuek, zer esango duten, ez da. Ez pedo zan, du azken aizatera ja, gauzak serio jarriko ziren aldia, testu egonkortuak sortzen azteko aldia epea irekiko zala, baina, bueno, ba, hau izan daiteke oztopo bat, aurrera ateratzeko esan nahi dut, bi aldeen artean ere gauzak ez duela zela aldean bezaren, ez dakit basan, ez? Hori oztatuta, ez da? Eta, bueno, oza, ematen du igualderak dien egun plot bat erritarrak izogatzeko, ez kendiak ere izogatzeko moduan ez dira, eta esan daitek ez da. Mobilizazioa guruz, baina hor, usan nahi dut apolita, eta da, konsulako funtzionario batzu, kontzidean bienan, ez da usteko hiriburura, eta ikusi zuten, kaleak manifestazio bat zegoen, eta galetu zuten, zer ikusi zuten protestatzen, eta ikusi zuten, bueno, amantara jantzita, eta horrela gauza, zen, bienako harakina ez zuten protestatzen, tentiparen aurka. Ba, bueno, pixka bat, aragiaren, kalitatearen orduko akordeo dezako zelako, eta hormone duten aragiaren, zarbidea dezako zelako. Eta hor kontrotu ziren, arazo bat dagoako. Iritzi publikoan arazo bat dagoako, baina, bienako harakinak ere kontra jari bat ez dugu. Narri badara gai izan, azaltzeko, ez da bat dagoen. Horrek, askotan ematen du, ba, egiten direnean mobilizazioak, ez dutela esetarako balio, horrela gauza, baina, ekintza simbolikoek askotan balio handia daukatzen. Kasuetan, batemat, kontatu zen Bruselara, hartu zuen tepeta da zegoen aizu. Hau erdotu da, eta jakitea zuen, horrekin problema handia da. Eta, bueno, azkeneko urte eta erdia, pasatu, bueno, izendatu zenetik batzorde berria, jaztik, pasatu dute, historia horrekin guztaka, pixkat, itzi publikoaren aurrean, gutu gara nikon, onartzen dio, zertzirea balaztu merkataritza komisari berik, pistolara egitea ere dela, aldekoen, alde, oza, tipa, ari da, aurpegia ematen, fora askotan, bueno, defentsa egiten, horrekin uste duten erako. Negoziazioen nola dauden. Negoziazioen buruz, benetan, noraino egitzen diren, noraino ados jarri diren, oso gutxiak dira. Dakizki gu gauza batzuk eta da, ados jarri direla, maian ezeri baino lehen, ados eduen gauzetan. Gutxi gora bera, posizio nahiko komunan zituzten kontuetan. Benetan ez tabela gongo diren tokietan, edo ez tabela ez dira hasi, edo adostasunak ez dira iritzi. Horain laster, ez dut, emendikan amal egun, amal ustegunera, Floridan biltzen dira barriro. Teorian, Europak ez duela bango, tribunal privatu eguruz, eskaintza berria, lehenbizi, herrialdeekin negoziatu nahi duela. Negoziatu baino, Alemaniaren eta Frantziaren oritzia nahi duela. Frantzia egon da, historia horren atzetik, eta litekena da, horren alde egitea. Horain, erronda horrek badu garantzi puntu bat eta da, lehena dela, TPP onartu dela, publiko egin denetik. Teorian, estatu batuek, okatu dute lana TPP-an egotatzeko, eta dut, bi eskuak libre ditu
orain, TTIP-a negoziatzen. Neurri batean. Eta gainera bihurtu da horrelako presio egiteko modu bat. Esan, ez, bueno, hori lortu dute, Europa eta Estatu Batuak ere egin bat duzue, hori bat. Are gehiago, ari da babitzen horrelako hori saltzeko edo salgarriago bihurtzeko argudio bat eta da. Nola Estatu Batuak sinatu dutenak hori bat Japonekin eta Pazifikoko beste herrialdeekin, euren merkataritza eta ekonomiaren parte bat mugituko da Pazifikora. Eta Europa galduko du parte hori du. Europa egin behar dut hori bat, parte hori ez galtzeko. Hau ez da bihurtzen, egin dezagun akordi bat denen horrelako da, irabaziko dugu, gure ekonomia betuko da, bazketa. Egin dezagun akordi bat, bestela galduko du. Aldatuko da guztiz da komentazio. Era bat. Hau, asko aprobezatuko dute, datozen asteetan, eta behin baina behar gauta etxuko duzu. Europa atzean geratzeko arriskoa duka. Horrekin hasiko dira. Ez dago, inolako zalantzai. Baina, atea irekita dago, baina ari arizten. Eta, nik pixka bat, honek kontraparte bat dukaita da. Estatu batuak askotan izinatzen ditugu, bueno, ba, errealitate horrelako erraldoi homogeneo, arrisko erraldoi bat dut zara. Ba, estatu batuetan honek ere sekulako bronka piztu. Mobilizazioa dut ekalean, baina gobernuak zail dauka akordioak aurrera ateratzea. Akordioak negoziatzeko Obamaren gobernuak eskatu zuen prozedura berezi bat. Esaten zaio, ingeniz, fast track edo bide azkar. Horrez ez nahi du, eskumen ematen zaio la gobernuari akordio komertzialak negoziatzeko, tarte baterako, zutela 2017 urte arte, eta lortzen diren akordioek eramaten ditu kongresura, eta kongresuan akordioek bozkatzen dira bai edo ez, ezin zaizkio zuzenketari jarri. Bueno, ba, lortzeko baimen hori bereak eta boz pasatu zituzten, kudaren hori, boto baten gatik atara zuen. Nahiko kontra ditu, politikariak bai alderdi republikanoan, bai alderdi demokratikoan. Ben, askoren ustez dut, PP-PSOE, han oso zaila da saltzea bi ahal politikoan. Eta hori zen baimena lortzeko. Ja, akordioa pasatzeko, bereak eta guzti duzuko dituren, TPP pasatu behar dute, helburua da datorren urteko uda baino lehen onartzea, eta lan politiko handia geratzen zaie. Alderdi republikanoak ez diolako Obamari, babesa eman nahi, amaitzen duen urtean, eta hemen, askoetan esaten da, ez? Joera bat dago tentipen horako bat, utopiko batzu zarete eta bizizarete mundutik kanpo, eta bar, ez zuen, alderdi demokratiko kongresistek erabiltzen dituzten emodioak tentipen aurka, ira hemen erabiltzen du, eskatuta daude, eskatu bat duetako, ginen, batitzekin, enpleguak alduko direnekin, nekazariek, bueno, Barcelonako ondurak izan dutuen arietza. Eta, kezkak, normala, hemen, batzu bintzat, bueno, ba, ez dakit zer diren kritikoa, baina, bueno, ban, esparru politiko guztian, daude horrelako gauza. Eta ez da bila horretan, batez ere, Instituto Konservadoreenak, ja oso eskuinera daudenak, ari dira esaten, ez duela merezik tertik pasatzea hori. Itxaron behar dela, ja, norkenok irabazten duten, akordea berriro zerotik nozatzeko baldintza gogorrago batzurekin. Zaino gustatzen, sumatzen duten. Teorian, akordea bat oso bat lortzeko epea, 2016ko uda baino behar ditzateke. Amaitzen da Obamaren agintaldia, eta gero badaude hauteskunde prozesuak Europan, Frantzian eta bar, eta horrek erresuma batuko referenduma dago, agenda politiko bera markatuko duena, eta nahiko lukete, ba, bueno, ba, urrengo zein hilabete hauetan, gutxienez ikusi, posible den erdoaz. Demokratek irabazten bautu berri estatu batuetan, seguraski, akorde bat duzu behar dute, posible lukete hauetan batertzen. Errepublikanoek irabazkiz gero, zerotik hasiko litzateke berriroz, seguraski. Esorren bat dut gabitza, gora horrela dut, eko, dik, nozatik bat ez dut esan guen duzuen, eta, ez dut, ez dut, bai, oa, kozatu ikotatean, gira ibiltzen zain falta, esan dugu esinak, ez dagoela sinisterik hau dela nolatu dutela bakarrik zer bat zuzertzeko. Baina, zergak, nahiz da dagoen kultur bat azkutu batuen arteko merkataritza arrenetan zergak, horrezkero, gauz handi ez diren, kalkulatu dela eguneko bost baino ez direla hor mugitzen den kapitalen osotasunean. Horrek bakarrik ere erantzuk dituzke eragin batzuk, eta besteak beste, Europako lehenengo sektore osoan eko pesetuta dago, nekazaritza eta abeltzantza. Seia horrek,
baina guztia gabe, ez dakit esan. Berdintasun handiagoan lehiatzen esatu batuetako etxaldeekin. Eta tamainoan ez dago konparatzen. Ez? Bueno, guretzako Frantziako eta Alemaniako etxalde batzuk handiak izango dira. Esatu batuetakin konparatuta, oza, egualdera da, burura kosta osoa, egualdera gantxoa. Ba, han tamainoan, ba, nagera lehiatzen, esan dute, presioan, ba, itoaz ikustela, ez? Konpetitzen, horrein esan gara egin gertatzen ari dena hemen, bueno, zori eraman da, eskala atletiko batean, horren hori ere, atletiko batuen hartzeko da. Beste bat, ez dut, ikusirik da, auzitegi pribatuen bertsioa hau, ontzaten handu bagenu ere, bertsio zara, horra, atletikoa, ISDS hori, indarrean dago, zera, holako akordio askotan. Indarrean dago, zeta, izaneko akordioan, ez dut, ikusten duzuen, zeta, bueno, hori, horrein dela jabete batzuk onartu zuten, hori, idatzeta dago, eta onartuta dago, bitale negoziatzailean aldetik, Kanadak eta Europako Batasunak. Hore, falta da, bueno, pues, seguramente, estatuak bakoitzeko parlamentuak oniritzean ematea terrezo, hori zetzen dut. Orduan, estatu batuetan ere, gustatuko ez balitzaile ere, detiperako orkestu den bertxio deskafeinatu bat, ba, ez dut uste multinazional estatu bat bat dagoenik Kanadan filiara bat ez daukana. Ez, orduan, salaketa bat egin behar du, berkuzetegi baten aurrean, Kanadako filararen zeratik egitea, beti ere eukiko luke, ez. Horren, askotan esaten da, EZ izan daitekela, horako salaketen atzeko atea, edo Troiako atea, eta ba. Eta gero, esan dut dara. Ez da baida importante bat izango da, TTIP itun mistoaren, edo ez den. Ez? Bueno, itxura oso bat bada mistoa, baina usiko da. Mistoak esan nahi du, merkataritzaz gain beste arlo batzuk ere hartzen dituela bere bat. Kasu honetan, nola araudi osoak aldaraz ditzaken, ba, ez da merkataritzako hori gutxa, lehiago da, beraz mistoa ditzateke. Mistoa bada, hau duan bai, nok esan nahi du batetik. Lege biltzarrak, Ursonako lege biltzarrak, onartu behar duela gehiengo zirrez. Europako kontseiluak, alegia, estatu bakoitza ordezkari bana duen instituzio horrek, onartu behar duela unanimitatez, hau batez. Eta gero, estatu bakoitzak onartu behar duela, estatu horrek gauza horietarako esarretu daukan mekanismoaren bidez. Eta 28 estatuetatik 27tan, horrek esan edo gutxienez parlamentuak onartu behar duela. Bakarra dago gobernuak oniritzia batean nahi gara. Uztu da gobernuak onartuko du. Uztu dela Txipre edo batez ez gogoratzen. Bueno, gainerako guztietan gutxienez parlamentuak onartu behar duela. Pentsa, Grezian ez izagudu den parlamentu batek zer egin boruken, edo abasen pasatzen den Espainia duan, eta bera, eta bera. Eta dozena bat inguru baten gainera erreferendum ez egin bat duket. Bertako legeia onartzen du, erreferendum bidez onartzela. Horrek esan den, mistoa dela onartzen bada, ba, negoziatuta, onartuta eta bi alde sinatuta ere, ba, jai hori esakela, etipek. Horren egiteko, beraz, borroka politiko edo politiko edo, esan izango den, baina gogorra izango da, hau mistoa ez dela esatuko. Eta, uzten, Cecilia Malmström, estetan ikatu dugun komisario hori da, guanek hasi dela iradokitzen, bueno, hau, ez da, hau, zeken duke mistoa eta hartu behar. Baina, kandera bat egin zidon, ezker batuko lehiltzatik bat egin horreko, kandera, beste bete edo, hori bau parlamentuan, ez zuen zen, eskubena dela Rusla lokala, hori bau kontseilua duela, eta horrekin nahikoa dela. Kasu horretan, nahiko litzateke legebiltzarrakoan hartzea, eta kontseiluak gehiengo zinpez, ez egin ezago bat ez. Hau, bat ez egin? Bueno, baina jaz egin dugu zinpez, pala egin dugu. Horten asko zer esago, pasa. Eta, bueno, hori da ere, urro mila betetan nahi batxiko den politika, borroka bat ikusiko da, ez da. Baina, bueno, nola daude mobilizazioa berainteko gomen puntu bat, zoi 1 milioi sinalera bindu direla. Baina, bueno, 1 milioi sinalera bindu dira herri ekimen lege gilean txeko bat jarri zan abian, Alemaniatik abian zizute, bueno, eskenean, zan abian, zan abiztatzen duzu, eskari bat, eta ez dakizete, ez dakizete, eta ez dakizete bat sinalera, ez dakizete bat dintzatan, nortu eskero, eta gaman ezakezu, zu nahi duzun eskabai da, ez dakitu den batzorde, edo dakitzen. Zun egin zuen ez da baidan planteatzen. Bueno, batzorak egin zuen erratu. Ez zuen erregistratu eskari. Ez nahiko argudio, bueno, urlean, no, zimiz baitzak, urlean baitzak, eman ez ez. Beraiek ez dira kompetentziak arro horretan. Esaten zuten, bueno, horren sustatzi
pastillak ez zuten balde, pastillak zuten emeinik emango da nioen, egingo du. Eta egin dute, legeak esanetako balintzak berdin beren errespetatuz, sinadura dioketa abiatuta. Lortu dituzte, bueno, EPEA hartza da baitula, eta lortu dituzte 1.000.000 sinadura. Bueno, ikustu beharan formalki eta xisto batean, ikustu dituzte erabekintza simboliko batean, luzen, ez da. Ikusen da, zer bidea dukan horrek, egin duten beste bidea noski da, Europako batzorak hartutako erabakiari ere egitea, Bini Luxemburgo kauzitegian, Luxemburgo kauzitegiak arrazoia ematen badie, ba, edo 1.000.000 sinadura horiek, egin dituzte, edo berriro prozedura abiatu izan dute, baina modu legalean, ez da? Ba, seguramente datoz egin jarretetan negoziazioen hartu duten bidearen arabera ere, ba, hori ere alde batera du bestera. Ba, gutxi. Igual ere, gomo nabenatzen da, nire gustu zer den abertu edo gaboen me hori ezko hori gutu zeite, ez? Eaz. Zin bitura zeukat, itxera gaitxeraka, esan tratu nire soziala ungo dela posatzen dure bat. Eta prioritizazioa eta rollo guztia. Eta eskubide, zeak, eskubide orokorrak, eskubide normalak, ba, ezin egin dira, itxera. Hore, osa, batzik zuen bitura zeukat. Hale, ziak, eh? Hor badago, aipatzen dena, asko aipatzen dena adibide bat da, estatu batutako enpresak beretan zaitzea, zerbitzetako enpresak hemengo sektore publikoa. Azki kontratazioa, lehiaketan publikoetara ateratzea, eta zegoek tokaten kontzepzioa lan alemanei buruz, gurearek oso bestela doa da, eta nire estandarak asko zere, txiki bat badira. Hori kuina hori zareteke, esateko, bueno, ez gaizu, hau da dagoen erdoan du bezarete lehiakorra, eta bide horretatik, hemengo enpresek ere, eskubi horiek behera bultzatzen. Oso gauza kuriosoa gertatu da, baina adibidez, PPP-en testuak ez ditu gauza bultzen, baina hor, lan arloan gutxieneko baldintza batzuk ezarren ari dira. Eta asko hitz egin da, bueno, adibidez, Vietnamen, sindikatu hori gombatu dutela, eta negoziatzen kolektibo eta bat, adibidez, lanaren munduko organizazioak ezarritako gutxieneko batzuk bete bat dira. Baina justu, estatu batu bat dira, konbenio batzuk berretxita ez da batera. Alor horret, edozio kolektiboak eta langileen eskubidetan, orduan. Ez ari egiten zen, pentsatzea, ba, bueno, akordio horrek jarri duen lurra edo jarri duen gutxieneko maila izango den benetan estatu batuetako langileen egoera hobetzeko baldintza batzu. Horretara datoz, eta nik uste dut, adibide diko lehenko zuko izateke, horretan, sektore publikoaren dutako kontuetan. Ni uste dut mundu ez da baino,
eta lagun pesabateko plako zenaketa bat ari izatea, ondo iruditzen zaino. Hori, lortuak izatek energiaren ere mua ere, akordeo ditatik apustea, ari egiz. Energia eta ingurumenari lortutako gauzen. Hori, horro garen parte bat ere. Bai, zaila. Zaila, ze, Europako herrialde batzuk interesa dute, gaur egun, bakizuen fracking delakoaren gehiena Estatu Batuetan egiten. Estatu Batuak ez dute petroliorik edo gasik esportatzen. Barne kontsumo dago dago. Presio handia dago esportatzaile diru daitezen bat, zer bertan ontrezen. Eta Europa herrian dagozu esatu dute. Eroz dizaregun Estatu Batuei nahi dugu sarbidea nahi dugu energia batara, Errusiaren dependentziarik ez izateko. Hori da, aldatu ugazaba bat, eta ordezkatu beste ugazaba bat egin. Horrek ez dizu dependentzia energetikoik ematen, eta beste arazo batzuetan esartzen zaitu, ze, seguraski trukean Estatu Batuek esatuko dutena da, nik hori onartzen dut, baina zuek Europa zabaldu behar dio zuek, frakin egiten dute Estatu Batuetako enpresa. Eta likaduraren aurreko enpresa guztiek. Bueno, hor, betuko esta baina da, estandarrak hor dut, basatzen, horregatik, García Bercero de Rekorik sartzen, ez dugu marra gorrik gainituko, zapaldu, ez? Ustez, bueno, pero batzuk kexatzen gara, ez? Edo, talde batzuk dugu, pestaketa kexatzen dira, ez? Europan, baina gira da, Europan daudela munduko kontsumitzailearen, tegurumenaren baresik ondienak, ez? Ez, estandar ondienak, ez? Hemen, Europan, basenikoen komentuz, ba, bide latza dukate, ez? Eta, elikadulan roko hainbat, batuetan, oso normaltza jotzen diren oso batzuk hormonen erabileran eta baleta baltara, ba hemen, bueno, oso batzuk egin egiten dira, baina egia da, ba, asko esmu da gehiago dokatzen, ez da? Azkenean, kako zer da, batu badu. Hori, hori badu izan bat, bu, dizen dira, arreta prinsipio. Eta hola, indarrek, Europan dugun, izan, zer duzu zenean, arreta prinsipio da. Zerbait, putxak horra, osasunako txarra izan daitekela, susmatzearekin, nahiz eta era bat frogatu eta ezagun zientifikoki, nahikoa da debekatu bezatzeko. Arreta prinsipioa da behin. Seguro da arte. Ikusten dugu kutsagarria izan ditekela, zela bat erotziko dugu. Ezatu batuetan, ez. Zatuetan egin ditzen dut, nahi duzuna, frogatu arte kartelaria. Kontrara. Hori da, oso edo kontrareko. Ezaten dira ez dugu bat agorri izendatuko, baina aldi bera ezatu duzunean, lankidetza bateratu nahi ditugu, estandarako mojeri izatu nahi ditugu, bi horiek nola elkartu daitezkeen akordio berean, maila bat duzu, niri oso zaila egiten zait urratzen. Eta hori da, inok azaltzen ez duen. Eta, zedia mazun egzatutu behin eta berri hori ez dela egratuko, baina nik ezin dut urretu nola bateratu zer zu, hemen dagoen, edo narko bat ezak duen sistema bat, narko bat ezak duen batek. Ez, bueno, esaten dute hori, audioetako segurtasun sistema bateratuko dituztela, zerrak egiteko dituztela, baina hain gutxi gaitik, ez duzu egon batzen ikustea. Eta gainera, lupa sartzen da orain, badago klausula bat Estatu Batuetako estatu askotan, ze kara, nire, ez da, iban esaten zein monolitikoa, esatu bat mitzak ere, zer da du ez, baina gaur askotan, erdietan, dut behiago badago klausula bat bai Amerika ez dira, bueno, ingles ez, erosi Amerika ez da. Arau bat da, bertako produktuak, bertako zerbitzuak, erosteko, arau batzuk ipintzen ditu, eta hola bai, kanpoko ari ateak ez den izkio. Eta Europan esatu dute, akorde honekin, Europa da enpresak sartua izan dira orain, klausur horren betik, itxita duzkagu, merkatu goxo hortan, eta da egiten dugu garen Europan, ez da, horaz dira zuen, baina estatu batuek onartuko dute, bai Amerika klausula hori, eta republikano guztiek, edo zutxu bide zentzen duten, nire bat esateko hori kentzeko, zuk hemen Europan, autoen segurtasuna erabak berditzeko, eta horreko gozta baino ez dintzenak, kentzeko, eta zure barra gorri bideak, esatzen dut, ez dago zen ez. Eta, nahiz eta, garri ez dago zen bat egosatzen ere diren, susmo, txarrak, egiteko, eta arrazoiak, egon bat dut, ez da. Horreko gara zi, bastetiko gara dut, ez da. Eta, ez da. Eta, da, egintzen, ez da. Baten bat egin zetuko gure, hain txarroa da, zer ari ez dago, kende guztia kontra. Hemen ere, horatu behar da, batzuin ez ari dugu dira. Enpresa batzuk, etekin atreak behar dira hori, eta lehen ere, atreak ez da. Eta ez, publiko bientzun duan bakana da, horbea bezikleta dira. Bezikleta dira, ez dut batu eta sartzeko, tarifa horrein dik altu xamarra duen produktu bat. Ba ez dut, akorde bat, bezikleta dira oso, hori.
Nik ez dut hain argi, handa duen enpresekin lehatzenakoan, nahi zaitu dut, edo ez, edo bestari bide bat, ardo gilean, batez ere produktu horiek, kalitate eskoa, produktu bat dut, horiek sarbide asko trabatzen zai estatu batuetan, bat, operetzen dira, horiek saldo behar dut, eta horiek horrela dut, dut. Bueno, horiek etekin gaten dut, baina hau da, betiko bat, balantzan hartzen, ez? Bueno, horrelako adibide batzuk, etekin ateratzen nahikoa da, gizarte osoa egiten dion, akordio bat endarean jartzen, ba, oso zarantzasko da. Jaurlaritza zer esan ikez, horren handen egin du, eta iragarri zuen, kampaina bat ingo zuela hau azaltzeko, eta jendea esateko zer da ben, baina, bueno, horren izan gaur, du bizte, ez dira egin, baina, bueno, entzuko ditu zuen, eta gira, eta enpresa egin batzuk, negozio gehiago egin gonten, teorian, akordio bat, hori, gautu bat dago, eta hori nahi. Hau egin eta ez da. Bai, bueno, pixka hau dena eta gero, aipatuz dugun gisa akordioa beste ondunako baterako emango dute, baina prinzipioak berdina dira, ez? Babes, hau sartzen da ere berdintasuna, ez da? Berdintasuna, aukera berdintasuna, ez da? Eta, bueno, kanpoti datuan ari ba txekoa, ez beste, ez da? Oso ondo sartzen da, ez da? Oso ondo sartzen da, ez da? Gertatzen dena, lehen aipatu den artikula hori dutzen duen, hau, zuzen bidean aditu da, nuenak esaten duen ez, berdintasun prinzipioaren oinarria da berdinak berdin tratatzea. Ez desberdinak desberdin tratatzea. Ezta? Ateak zabalduko dizkio, Gipuzkoan, ez da, demagun Gipuzkoan, kola refresko bat egin gobaritz. Ez da, egin dira. Eta Coca-Cola lehiatu edo badu balditza berez da, bueno, baina korretzen. Ez da? Baina esan edo, klasen hasi lan batik emango gaizkio, gaitxo ondoko enpresa txiki bat di, emat dizkioen aukera bera, alegia zolot diskriminazio positiua egin, txikiaren alde, hori ez da berdintasun. Eta, akordio hau guztien prinzipio ideologiko, filosofikoetako bat, hori da ez, modu bukero horretan horretutako berdintasuna, azkenean zer da, transnazionalen eserako berdikitako, bueno, nahi zuten gizon, horrek ditzen dio, impunitatearen arkitektu, ez da? Eskubide guztiak dituzte, baina bete da ez. Eta batez ere, beraien eskubideak babesten duen eraikuntza juridiko hori, ez da erkatzen, ez da parez pare jartzen, giza eskubideen alde eraikita dagoen bestearekin. Baizke, giza eskubidearen alde eraikita dagoen guri guztia, badaude arau juridikoak munduan boserituz egoteko. Baina ez dira betearazten. Eta aldiz besteak, betearazten dira. Enpresa hauek, salatu egiten dute estatu bat, holako guztitegi horietako baten, eta kobratu egiten dute kalte hor baina, eta pagaraz egiten zaren. Baizte dut gu baina ez. Eta beste batzu egin, ez? Eta gizal eskubideen urraketanatik, ez, esperantzarako printza txiki bat egon daiteke, nazio bat duen erakundean, giza eskubideen batzordean, sortu duela lantalde bat, harako araudi edo berri bat sorteko, transnazio lana zigorteko giza eskubideen, guruko eskubideen urraketak egiten dituzten. Goratuko zarete, nola da esen, egotizan da, ere, kero egiten zen esan batik zirela, horren erantzuleak, erantzukizunik gabe, horrein gabe, erantzukizunak, ez. Eta olakoak ez gertatzeko bereiz, sortu nahi da kontrabotere bat esan daiteke, ez? Era honetako akordioen kontrabotere bat edo horrekatze bat, seguramente ez indarberikoa, baina izan daitekena. Hori ere hastiro doa, urtean behiniko bilera bat egin dut, urtean beste bat egin behar dut, beti desala koma bakoitza negoziatzeko, sekulako abatxaldez bat pasatzen dute, baina, bueno, garaipen txiki bat da, ez? Ba, noski Europa bat duzuna kontra dago, eta barra, Bolivia eta Ekuador eta horreko batzuk lortu zuten egoak gira. Ez, lortu zuten proposamen horrek aurrera egitea, eta hori izan daiteke kontra gutere bat eronetako akordioen kontra, ez, eno, gabi dagoena da, bat ez ere transazionaren miserenako errekita dago. Berdintasuna gara, oso ondur dutzen da herrietan, adibide oso simple bat zara ditaz. Gaur egun, asko erabiltzen dira, asko ustatzen dira, zirkuito labur, Ibegaz, ba, bueno, ba, hemengo eskolak, jantokirako elikagaiak, buruan dauden basaketan behi eruzte. Logika oso hau, bueno, eta behi ikuten eztea. Horrelako akorde batekin, bau, Walmart bat esartzen dela, hendikar, nire goi kilometrora, Walmartek izan dure. Ni lehiatu nahi dut, konkurso publiko horretan, eta nik, non asko esmerkeago eskainiko dudan, lehiaketa hori nik erabanea dut. Eta zuzku lehiatu beste emateko, zeuratzen ari zara, baldintza. Horrelako erantzuna, piskartokian dugikoa lehen ez dugu eta horrelakoak galaraziko dituzke, lasko zere zailago bihurtuko dituzke, eta hori da logikako bertzea lagartzea
herritarren gainetik, eta bueno, pizka bat, ingurumenaren eta bertakoen beharren gainetik. Baina horrelako abertatu daitezke, horrelako mentalitate horrekin hartutako erabakia. Eta bera dutena da, nik eskubidea dut berdin daiatzeko guztiekin, edo ja, esaltzen dudanaren kalitatea dut. Zer nolako zen, baina. Ideia bat alaz da zuen, horrelako hausak, zailuko dituzke asko, igual ez hasi eran, ez? Zer hau, gauza egin pelu zera, ikusten gara egin batu dut. Bueno, seguramente igual pasatu betu urte batzuk, hau sinatu eta nalduko gari, egon ez denunke ez eta egin, baina pizkanak hartu gara iratzen, eta pizkanak mugia iratzen horrelako gauza, hasean gero zetatu kian bia batu dut. Nik uste dut, adibide bat, Europarekin pentsatzen gozen nola egin, eta nola gauden, batez ere, negazakitzarekin, basetekin, arrantzarekin zer ikusen batzen dea, gertu zegoen hau egiten barra urteetan, eta ez dugu ezagutzen horrein behar nomen hori. Eta hori, inok izin zuen horri ikusi hori. Bai, lehen esan duan hasiera, behar bezain gauzoa egin bon dutela. Esan nahi du, ez dugu idatziko transgenikoak, derrigorezko bat, transgenikoak lotatzea dutan. Edo, derrigorezko bat frakinez ustatzea dutan, ez ez. Sortu dezagun marko bat, behar bezain horrokorra, etorkizunean, kalean beste mobilizazioa egiten duten gai horiek baretu dudenean hori guztia, ba, zaten ondo sartzen, ez da? Zaten nire gama dutera, badakigu multinazionalen logika ere duguen ez da, bidea, ez da, hori, hamar eta mozu dutera egiten duzte da, plan, ez da? Eta, bueno, pixka bat ere, bera, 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 Horiek ekartzen orduan, edozein estadoktakan legiak, horiek esan bodea aplikagarri estadoktako enpresetzak, ez? Kan boti datorren, enpresa bat, amerikero bat, aretzako estadok, ez jo orduan. Estadoktakan legiak diaz. Zaldir aplikagarri? Eta, ikuan hemen dauen enpresa bat, kondizionatzen faktora, zen bat kutsatzen ari, ez da gizan, ez da? Legori batean izan bat duen batzako, bestia kan boti betortziak. Ez da, izango da aplikagarri, de tipe en contra esto en esto mitarte. Hay una sana. Constitución de España, ¿eh? La suprema liga de su ordenanza va a su mayor. Constitución de King contra Sanen está en mitarte. No, bueno. Gipuzkoa como foro Araba, que no vaya a ir como Araba. Bueno, o sea, bichiar, o de bichiar, va a regular muy bastante, ¿no? Y que usted ahora en Betico es que le contaría que es que la verdad ya de Fentacen, escojo a la verdad, ¿eh? Zagaren buru jabeza, eske hortan gaude, ez pixkanaka oposizu luze bat da, ez. Gara bat amaian hasi ikosan, ez egun, izua kontratatu erekin, baina pixkanaka demokratikoki eukerotutako erakundeen erabakitze eskubidea higatuz doan, ez. Pixkanaka, eta azkenean, ez dakit izatean behartuko diren instituzioiek martxaltan, ez. Gero dana gozatzen bada, ez. Gero bat orte zeizkitio di batzu, Erromako edo Prozianko bat, edo foro haiek, danak, ez, oiuka baina inora iritsi gabe, ze azkenean beste batek mugitzen ditu ariak ez da. Eta, goz hau izaten dut, bueno, bala politikoa da, esaten ari garen da. Eskatzen dena, tantaka informazioa iristen den bakitzea, ba, revisio txarrauek konfirmatu egiten dut. Aizu, hau usatzen zio egitzen, gerra egiteko berxiek moderno batean. Esaten da, politika dela, gerra beste bide batzuetatik egiteko modua, ez? Eta uste dut, gauden, goetan gara gine, ekonomia dela gerra egiteko modu, ja ez beste egitazeko gara, ez egin, modu nagusia. Eta hau, argi eta gara. Eta ez, lehen gai patu du, goetan sortzi herri aldeek, onartu gara, produkentea akordio. Eta, mundu guztia esaten du, Greziak ez dut, ez dut, Greziak gaur egun, dagoen bat dintzetan, baliteke troikak behartu izatea esatea, ez dut, hori ez pasatzea doa zuen erreskatearen bakitzen hau. Eta hori horrela da. Osa, zikrizak aldur dut dugu ere zuen, ni aldur, bada gerra egiteko modu bat, bada errealde bat behartzeko modu bat. Arri da. Iriatzu aditu batek, batek esan zidean ez, bo, behatetik, zen bat zoztopo daukaten nora, instituto bat dutan larri, Bruselan ere, batzuk Europa, ez da, hainbeste alderdi kontra da, orain arteko guztiak, guztiak duen. Guztiak? Hori? Hola da. Eta hiru eta guztiak duen. Eta antako,
Estatu batuak eta Europa oso goza kontrola dira. Edo Estatu batuak eta Pasifikoko zera guztiak China izan dira oso goza kontrola dira. Baina horrela, bi aldekoak, Europa batasunak eta bi aldeko kultu batek inauskanak, hori eta nahi batuta, ilumia eta guztiak. Eta, ostena dira, lehenengo elebrantikoak, bigarren elebrantikoak eta hiruarrak elebrantikoak. Lehenengo elebrantikoak dira, merkataritza, gutxo. Bigarrena da, ja, justizia privatizatu diren horiek, eta hirugarrena da, orain gozaio hauek, justiziaz, justiziaz ezik, araudiak ere, baina bai privatizatzeko. Osa, azkenean funtzionario talde batek ekiko du azken hitza, esateko, bat eskorea legintzarrak edo Iruñeko foru legebiltzarrak onartutako lege hori bateragarria da, horra poko marko berri hori. Egun nahi eskorea izan duen, Adibidea, daude, Danimarka dago, Irlanda dago, Frantzia, ber. Horietan horrelako gauzak, aurretik, bueno, erretaren kostatxoa gokera izan dutenean, aurka gozatu dute, zora dute, eta aurre diotu dut, hori ere, gertan dut. Eta azkenean, estatu batuak, duren arazo guztikin, bera bakarra dira, eta hemen 28 dira. Eta 28 konbizitzen, da dena galde jartzea, bada. Egia batean dela bigunte hasi ginean mentaz enteratzen dut, bat. Pentsa ezinak izango zirela, azken 6-8 amarri abertetan, nintu parlatu batzatak dituen, bada balizmo bat. Beraz, egia da, bada gola, bueno, piskatzen aldo hori, piskat kolokan jartzea ere, bada gola, ez dakit eraiztera, egin bat. Portantea da, eritzi publikoa, Europaren ganako zuen ikuspegia asko handatu dut. Krisiak eraldatu du. Guzpegi hori, ez Europa ikuten zen, bueno, burlokazen buruz hamar bat, baina ez digun, kalte handi egiten baina. Krisi horretan, Bruselatik inpozatu dira gauza guztiak ikusita, eta nola, Europaren ere egintza, Alemania egiteko hagen, aurkakotasuna sortu du herrien askotan. Eta gaur egun, horregatik izan ez zuzen ere zailo, ari zailo beste kostatzen, hau gona dela, eta saltzea. Egon, behar jendeak, Bruselatik datorrenak prebentzio bat egin behartzen. Ikusita nola pasara zizki, urtera azken urtera, eta hala da biltzen, eta bueno, beste lehen batzuetan zer zenik ez, eta bueno, puntu hori eman dago, eta enkesta guztietan, Europaren ganako zegoela txikimendua, fitxira asko, bereziki Europako erakundeen ganako. Bueno, bitxia da, honen aldeko lehenengo propagandak, orte izatu zela, krisiaren izatetik izatu zela, ez? Think tank, eskuindar batekin zuen lehenengo ikerketa, eta, joder, mantra horrekin egon dira, bueno, da bonekos dutera bitu. Baina, bueno, mantra horrekin egon ziren egin beste denbora esaten, honekin, Europako familia bakoitzaren errenta per capita igoko da 545 euro batean, horrelako zerbaitzan, ez? Horrelako gero etorri izan beste ikerketa, kontra ikerketa bat etorri izan, beste batzuk egin da, ez da, ez nire oso daiteko, mentira, etorri izan, ez? Eta, ba, ez, izatekotan, kasurik onenean, izango da ez da gizien bat, ez da gizien bat hori izatzen gara ez emagan, Susan Georgek, ez duran, euskararen egon goden, aktivista oso esango batek, kalkula egin zuen, esan zuen, Rentaren kapitaren iguera hori da, bakoitzarentzako kafesne bat, 2008-an. Osa, hori ikarriko liguke honenean, ez kasuriko honenean, betipek, ez da? 2008-an, kafe bat gaila guantua du. Urte horta. Urte bat, urte horta. Ez da, gero. Eta, hori, ja zute hori nabitzen hori, nabitzen dute horrearena, pimeen zako zerako horreak ito horriko hori da, eta bat. Eta horrela eta horrela da, egin behar dugula, kantuko dugulako bestek, pazifikoaren. Ere bat zikoa duzue, esatetik, egin behar dugu, bestela da dutu duzuela esatera pasako. Hori, egin behar dugu. Ba, eserik asko guantatzen gantik.